Kaixo, erakutsiko izuet nola egiteten nik brownie bat, amerikar batek erakutsi zian estiloan, oso modu erresian. Erabiliko deun txokolatia berez euneko kakao porcentaje altuagoa berluke nire errezetan, baina nik azkarna bilatzetena 52 hau da, postreak egitekoa, eta horren egitena da azukre kantidadia gutxitu jabeak azukre gehiago daukara. 200 gramo txokolate, 200 gramo olio edo mantekila oain ikarriko eta azukria 150 botatzen jot, eta irina 140 gramo. Egin detena da mantekila urtu mikroondasen eta berua bota txokolatia behai. Eta hola, txokolatia urtukoa mantekila beduak. Bol baten nahaztu ditugu 4 arrautzak azukriekin, eta horrela egituko dugu tantatxo batzuk vainilean. Eta behin hau nahaztuta, txokolatia egin baten. Azkenik, beste bol baten daukagu irina, legami pixkatekin, eta gatza. Gatza oso ondo da gehiago zaporia gehiago notatzeko eta bat izan txokolatia. Hau nahaztea da gure mezkla da. Azkenik, intxaurrak. Intxaurrak dira ohikoenak, baina nikin izan dut urrakin ere eta berdin oso gelditzen. Bakoitzak nahi bezala. Azkenik, nahazketa osoa, bol baten jarriko dugu, alba da kotxole galditu daien sakonerakin eta labeako papelakin. Eta 175 graduetan labea sartuko dugu. 40-60 minutu inguru ikuste duen arte puntua. Ikusi zazuen nola golditzean, labea sartu horretik. Hauien ere kapritxua da, gustatzen zait gatz puska potoloakin topatzea txokolatia jatekoan, eta horretik botatzen jot gainetik maldon gatza pixka bat eskamotan. Brownie labian daun bitartian, aprobetxatuko dugu azkar baten beste postre errexegi bat ikasteko. Gaztatarta bat, labian indako gaztatarta bat, nik oain konfinamentu egoeratikan txikixoago egingo dut, ez dalako komeni neurri originalak erabiltzea, kilo bat gazta erabiltzen durako, eta hau edia rezeta honek behar dituen ingredienteak. 200 gramo gazta Philadelphia edo krema deitzen zaiona, 3 arrautz, 160 gramo azukre eta 200 mililitro nata. Garrantzitsua da bai gaztak eta bai natak ez izatea light desnatada edo galakoak bezik, eta bere grasa kopuru okitzea. Bestela ez bai da tarta ondo atatzen. Orduan, hemen postre ez dauka beste sekreturik. Dena nahaztu eta batidorakin, hori behiten boa luzian, dena ondo bat. Ondo batita, inberdun bakarra da, lehen bezala, molde batean sartu, labeko, paperak. Brownie atera berri, behira ze itxura duen, eta bain, labean sartuko dugu 220 gradutara, gaztatarta. Ordu erdi bat. Eta behira ze itxura dukan gaztatartak, ordu erdi pasata gero. Labetik atea berritan, goi xamarre gotea, baina gero zeituan jetxitea volumena. Eta ez larritu goiko erre itxura horretikan, normala da, eta oso osoa, ez dio falta egiten.